Orain ere, Pilarri malkoak loratu zaizkionean, ez du kontsolatzeko aleginik egin, nahi zalantzan egon den esku bat besaburuan jartzeko. Nolabait esateko, Linenganako errespetuak egotzi dio, eta iruditu zaio merezi duela errudun sentitzearen zigorra. Areago sufritzea nahi luke. Areago zigortu Linekin izan duen harremana aitortuz. Une batez, amesgaizto bat bizitzen ari dela uste izan du. No deberías torturarte, zurzulatu du. Esaio besterik bururatu. Esaitez niregatik eskatu, Pilarrek. Pasatuko zait. Abaituak ez du zalantzarik horretaz. Pasatuko zaio. Egun batzuk emango ditu bere baitan bildua sudokoak osatzeko lanean amorratua. Eta handik, arat, betiko izango da berriz. Atertu egin du. Biztan dauzkate hiriko argiak. Abaitua prest dago bere koldarkeria bentsutu eta gertatutakoari aurre egiteko. Lin ikusi behar du. Harrigarria gertatzen zaio zeinen erraz onartu duen. Nola egin heldutakoan erabakitzea pentsatu du. Gutxi falta da honezkero. Alabaina, zenbait puntu argitu behar lituzke aldez aurretik. Anatomian patologiaren emaitza. Ondorioen garrantzia. Zein egoeratan aurkitzen den zehazki. Badirudi solasa alderdi teknikoetara bideratzeak sostengatu egiten duela Pilar. Tumorea gaizgabekoa zen, hipofisiko gehienak dira. Pronosia dudazkoa da oraindik. Edonola ere, beroiek ezin dute jadanik ezer egin.